Burua alboratu du iesi. Alfombra gainean betaurrekoak ikusten ditu, lehen planoan liburu zabaldua azalagorantz. Ez nekien betaurrekorik erabiltzen zenuenik, esaten dio eskua luzatuz. Adinak ez du barkatzen. Irakurtzeko behar omen ditu. Presbizia, dioenez. Iñaki Abaituak eskua luzatzen du liburuaren bila. Kontrasalean Unamuno agiri da bere arrano soslarekin. Trabez egingo luke El espejo de la muerte baietz izan. Bizia jokatuko luke irakurtzen ari zen horria baietz izan Ramon Nonanok urrengo udaberriko ostoak ikusiko ez dituela pentsatzen duen pasartea. Liburua eskuan urrun eusten dio, ustea zehazteko unea berandutu nahirik. Berriro Juliaren eskua, hotza, izterrondoko erreduran sentitzean. Oroitzen, une hartara itzuli nahi nuke, Magnoliaren ondoan zeudeneko hartara, aitonaren hitzak aipatu zituenean. Ea oroitzen zen galdetzen dio. Oroitzen, baina Juliak isiltzeko esaten dio. Agindu egiten dio, atz erakutzia Espainetan zut jarriz. Ipso, mors ipsa. Begietara so erlojua eskuturretik kentzen duelarik. Eskua garbitzera balioa bezala edo orduaz desjabetu nahi bailuen. Era askotara ulertzea legoke zeinu hori. Esaterako ez duela erloju arekin zauritu nahi. Baina nola nahi ere, ura kentzerakoan erabateko seriotasunez begiratzen dio eta astiro egiten du hori ere, arreta handiz, lurrean lagatzeko gero. Beste garai batean, barre algaran astindari izango litzatekeen seriotasunez. Ez gaude mesetan, larrutan ari gara, esango ziokeen orduan, eta barrez hasiko ziren, baina ez da gai. Julia aldaka altxatu eta sakilaz jabetu ondoren Espainen ezedura lortu nahian dakusala, gogoa zer iluntzen dion galdetzeko.